ba, Napoleon liburu bat aurkezten dut, hirugarrena. Aforismo liburua beti da berezia. Niretzako, hemen esaten dudan bezala, aforismoa da literaturaren penaltia. Bueno, pues, edo beste erabatera esan da ere, faltan dagoenetik, soberan dagoen. Beraz, hemen aurkituko dituzuen, bueno, bas, nire gogoetak, batez ere, badaude moretsuak, malaletxe eskabatera badago, guztete aforismo liburu bat idazteko, edo aforista izateko, nahitan nahi ezkoa dala maltzurkeria bizka bat izatea, bestela nire uste, aforismoak ez duela funtzionatzen, ez da.